hiru anaia bardo eta rockere euskaldunen historia kontatzera natorkizu. Ameriketako Estatu Batuetako Abaigarrerrian 1980-etik euren errautsetako batzuk lurpean dituztenak. Eta rockaren historian eta neure bihotzean oso leku berezia dutenak. Maite Makalajan izena dut. Podcasta hiru anaietako birekin 1981-ean euren Idahoko rantxoan egindako elkarrizketa baten audiozatiekin egina da, euren abestiekin osatua. Podcast diska musikal zoragarria, hiru anaien bizitzaren ipuina, egindako lagunen kontuak, historien kantuak, hiru anai bardo txikiak, hiru anai kantautoreak, bakero eta rokeroak, Sumin, Samin eta Kaos, kaskoak jarri eta hemen gozatzeko. Bigarren kapitulua. Abaigar. Amerikara iristea izugarria izan zen. New York eta San Francisco. Egin berria zen Golden Gate zubi karagarri ura. Amerika osoko zirrikituta jendeak ezagutuko genituen karabanarekin urte zoriontsuetan. Eta Chicago ere musikaren hiria. Musika. Gu ara iritsi ginenean, bazter guztietan entzuten zen musika berri hori. Esaten gena, baina zer da hau, ez genuen ezagutzen musika egiteko modu hori eta estilo hori. Dena berria zen guretzat, eta segituan hasi ginen musika estilo berri horiek eta xururatzen, eta haiekin esperimentatzen. Garaiko musikaz, nor gogoratzen duzu? Arthur Tatum, ez? Charlie Patton, Glenn Lemon, Jeff Robert Johnson, Lenny Hawkins, Elmore James, Mamie Smith, Billie Holiday, Ella Fitzgerald, baina agian gehien markatu gintuena edo izarran diena Sister Rosetta azar. Zalatzei gabe, Sister Rosetta. Lehen aldiz irratian entzun genuen, goratzeaiz. Guretza bintzat revoluzioa izan zen, bai. Ezta, bai, This Train, wow, wow, bai, infartoa ziltzen, bai, ustez berro eta emezortzi urte zitura, ero eta mairuan, bai, hiletan egon ginen. This Train, Rock Me, abestia, hogeita margarren hamarkadako gospel musikako lehen izarrandia, Original Soul Sister. Izugarria, ikaragarria, rock and rollaren ama deitzen zioten eta ala zen neregin ikaragarri esan zuen Zaili Derritz, Arionika, Txakberri, Elbiz, Jerry Lewis, ez? Egoaldeko turrean ibili zen, ez? Lucky Millinder bere swing bandarekin eta han uste dezautu genuela lehen aldiz bota batzuk Strange Things Happening Every Day, why ikaragarri izan zen adibidez 45. Up above your head, Mary Knightekin abesten zuena. Hori, 47. Bai, asko markatu gintuen Sister Rosettak eta ezagutzeak berak ere. Nik uste eta revoluzio txikiak egiten zituela joaten zen toki bakoitzean. Bai, emakume hori ikaragarria zen. Iago? Bai, guri Jimmy Rogers eta Carter familia lehen country garaietako musikari horiek ikusatzitzezkegon. The Grand Ole Opry, 1925 Nashvillean. Izar nagusietako batzuk, Osaba, Uncle Dave Macon, Roy Acuff, eta DeFord Bailey, harmonika maixu afroamerikarra. Zuzeneko musika asteroko irrati saioa zuten, Nashvillean, Tennesseen. Zerrenda eta datu zalea zara, ala? Bai, beti nabil, zerrendak eta datuak eta bai. Nor gehiago? Mun mulikan adibidez, jatorra, mendebaldeko simulari apartura, rockabili abestiak ere grabatu zituen, Eddie Arnold, 1977-tik 1989-ra, 8 kanta jarri zituen, top 10-ean, Jenny Lucarson, 1985-tik 1995-ra, country musika kompozitore itzela izan zen. Country musika zer? Country musika? Country western deitzen zaio. 1920ko hamarkadaren estatu batuetako
Hegoaldeko landa lurretan eta Kanadako kostaldeko probintzietan sortu zen. Europa retorkinen jatorezko herrialdeko musikak, irlandarrak eta bertako blues eta gospela nastu eta hortik sortua, ez? Musika mota honen jatorezko izena Hillbilly. Country izena 50 hamarkadan tradizionala batez ere sokasko instrumentu ez, gitarra, banjoa, biolina eta kontrabaxua, baina askotan sartu iziren akordeoia eta harmonika. Ze aldaera ditu? Country musikak aldaera asko ditu, lekuta tokizarenetan sortuak, bluegrass, alternative country, country folk, country pop, country rock, cowpunk, hillbilly, honky tonk, Tennessee sound, rockabilly, outlaw country. Kontrilari gustokoak, ospetsuak? Country musikari ospetsuak, ba, Woody Guthrie, letan egon ginen, Hank Snow, Bill eta Charlie Monroe, Johnny Cash bera, Willie Nelson, Chris Christopherson, Kenny Rogers, Don Williams, Hank Williams ere bai, John Denver, Here You Come Again, Dolly Parton. Gustoko berezirik? Les Paul eta Mary Ford. Bai, bai, hauek ere ikaragarria, bai, Gibson Les Paul gitarrak. The World is Waiting for the Sunrise, Ed Sullivan Showean izan zen, zut, noiz? 50-an. 50 ikaragarria izan zen, bera, biak zian ikaragarriak zuzenean, bai, Mary eta Les. Bai, eh? Eta, bai, jazlaria, country tzalea ere, bluesara jotzen zuen, idazlea, luthierra, inventorea, bai, Les Paul, Les Paul asko da. Noiz joan zen, anaiak haos, gerrara? 43an soldadutzara eta gerrara. Kaos, gerrara bidali zutenean, ba, hori izan zen, guztiz puskatu ginen, ez? Txikitatik, jaiotzetik ia elkarrekin bizi izan ginen, ez ginen inoiz banandu bizitakoak, bizita, eta hala pentsatzen genuen, ez ginen inoiz bananduko. Eta naia horrela gerrara joaten ikusteak, hautsi gintuen guztiz urjota, ez? Bazi joanean, saltzegon bizi, zuek bizi. Agur bat bezala, ez? Eta, bueno, zorionez etzen, azkenean etzen agur bat izan, baina ala sentitu genuen guk eta guztiz hautsita geratu ginen. Bere gitarra maitea guri utzi zigun gerrara joan zenean, gerran horrelako instrumentu bat entzat lekurik etzegoela, esanez. Eta beti diurekin eraman genuen gitarra, bere maletatxoan sartuta, eta beti ondoan eukitze genuen, eta askotan gitarrari ere hitz egite genion kaos bera izango balitz bezala, ez. Naia presente eukitzeko asmo horrekin. Gu karabanarekin bueltaka, Estatu Batuak barrena, behin gau baten Amona Nanek eta keziak hartu gintuzten eta leku batez hitz egin ziguten. Guztia mandrea.
Eta zorrin gauaren inguruan hori kontatu ziguten. Halako herri bat aurkitu zutela, euskaldunen semeak egoten zirela eta euskaldun aurrez beteta zegoela eta gu ere joan gintezkela. Eta gu txoratzen. Ohio, Iowa, Utah, Idaho, Wyoming, eta horixe, Abaigar herri txiki bat, herrialdearen bihotzean, erdi mendibaldean. Abaigar? Abaigar edo Abaigar, zuna dezun bezala. Abaigar, zegin Abaigarri buruz? Baliara zabal baten dago, erreka badu ondoan, baso bat ere bai, un biztan lehen guru edo, eliza bat, pareta bat, frontoia deitzen geniona, aska bat, taberna txiki bat, gero San Vicent eliza, San Bartholomew eta San Gregori ermita ere bai, inguruan, oso biu bista zoragarriak dauzkana, muño baten dagoena. Zergin gehiago Abaigarri buruz? Esandakoa, uda partean ume asko biltzen ginen bertan, euskaldunen semealabak, itxezar baten, txandatan banatuak eta jolastu eta mendian ibili eta erreka mainatu eta gau belak izaten ziren gauetan eta dulze benemak ere bai. Han sentitu genuen lehen aldiz etxe hautzi genuenetik berriz ere aurra ginela eta aur bezala jokatu genezakela eta jolastu eta beste zergatik ezarduratu eta seguru sentitu. Abegarko egunak eta lagunak beti ditugu gogoan. Lagun asko egin genituen bertan, patatak gustoko zituztenak, eta patatak maite zituztenak, gutxi hitz egiten zutenak eta berba larre egiten zutenak, Oianak, Ainoa, Leire, Iker, Aritz, Miren, Mirian, Maider, Izaskun, Manu, Jon, Xabi, Kepa, Nagore, Eider, Iñaki, Inigo, Gorka, Asier, Irati, Aitor, Mikel, Ana, Ane, Amaia, Nekane, Josu, Andoni, Joseba, Julen, Unai, Ander, Nerea, Itziar, Fermin, Eneko, laun asko, asko. Bo, hasi zaigu, zerrendadun gizona. Hone badut arte luze baterako, Maite, nahi badezu paseotxo bat ematera jun, edo nahi dezuna honek bukatu bitartean. Lorea, Amets, Lier, Gaizka, Xavier, Oier, Katia, Aizea, Edu, Peter, Billy, Ben, Enara, Paloma, Ainara, Aiara, Braiz, Junkol, Artaun, Kerman, Koldo, Edorta, Arrate, Uxuri, Zaloa, Garoa, Ainitze, Larraitz, Joritz, Ekaitz, Aratz, Araitz, Olatz, Ardaitz, Emaitz, Egoitz, Zigor, laun asko, asko. Jose Mari, Mari Jose, eta Mari Carmen, Mari Cruz, Francisco, Patxi, Patxo, Isidro, Paulo, Gonzalo, Jose, Jose Antonio, Jose Vicente, Jose Ramon, Jose Luis, Juan Ramon, Juan Inazio, Ildefonso, Eustakio, Saturnino, Segismundo, Estanislao, Gomer, Sindo, Florentzio, Melkiades, Polikarpo, Telesforo, Zeledonio, Bonifazio, Afrodisia, Estepario, laun asko, asko. Han etxe onduan zegoen aska berez animaliek bateko zena, baizan herri hartako eta historia guzti hartako beste pertsonai bat, beti gebiltzan aska gora eta aska beraz, lehiaketetan eta egiten genituen txapelketetan galtzaile geratzen zirenak aska barruan bukatzen zuten beti. Hori izaten zan nolabait zigorra edo apustua. Eta izaten zan oso zeremonia polita, ze galtzaileak beste guztien oiu eta animo artean, ba askan sartu behar izaten zuten, zapaburu eta goroldio artean. Noski behin barruan sartuta, ba kanpoko guztia bustitzen zituzten, zipristindu, pitxarrak uraz bete eta bata besteari ura botaz bukatzen genuen, beti izaten zan oso momentu polita eta divertigarria. Soldaduzkan ez gaude alata buztiz ere bederatzutarako trikitrixa. Entzun orduko danak utzi zuen sabanak eta komunera egitera pixa. Goiza pasa ondoren, bazkaltzera ondoen, zen bazkari ona dugun gainera. Eta arratsaldetan, askari orduetan, zakarrontzietan bota paperak. Oh, etorri lehen ume banda, oh, ez da egongo ez zanda, oh, aurtengo
lehenengo txandan askara joango da despasatzen dana. Askara joango da despasatzen dana. Dultzen nene orako prestatzen direlako gau epeletan horren beste amets. Norekin ibilik aur buru gozten hainbat hau udalekua dirudi Falcon Crest. Eguna festan pasata heldu da arratxa, amaiketarako denak etxera. Hankarta hortza garbi oea igoa di, ideen borra deskantzatutzera. Bo, etorri denume banda, bo, ez da egongo etzan da. Bo, hauten opigarren txandan, askara joango da despasatzen dana. Askara joango da despasatzen dana. Oh, etorri denume banda. Oh, ez da egongo etzan da. Oh, tengo iruaren txandan. Askara joango da despasatzen dana. Askara joango da despasatzen dana. Han milaka jolas egiten genituen eta ba, basora bidaiak edo errekara egunero joaten ginen, bainatzera, dantzaldiak ere egiten genituen, txapelketak, baina niretzat behintzat gogokoena gaubelak izaten ziren. Han gauero noski gitarra ateratzen genuen, beste batzuk ba itxirula edo akordeoia, baten batek saksofoia ere eraman izan zuen, eta han denentzat zegoen lekua. Dene jotzen genuen, batzuko beto, besteak okerrago, denentzat zegoen lekua, eta denak abesten genuen eta jotzen genuen, eta gau horiek izaten ziren ikaragarriak, batez ere berreskuratu genituelako Euskal Herriko kantak, ez guk, bueno, ikasi ez genituenak, edo aspaldian abesten ez genituenak, abesten hasten ziren, eta guk orduan gogoratzen genituen, edo ikasten genituen, eta horre gure euskaldun zati bat berreskuratu genuen. Abai garren, Hernaniko lagun batzuk ere han jaiotakoak egin genituen gure jaioterria izan zena, kasualitatez, eta Asiri dantza eta bertako itura batzuk ere erabiltzi dizkiguten lagun haiek. Gero San Franciscon berriz elkartuko genituen lagunak. Bazeudenan bi arduradun, Eduard eta Mani, familia berez euskalduna zutena, baina beraiek Ohioan jaiotakoak ziren eta han bizi ziren Falcon Crest izeneko errantxo batean. Festa itzelak egiteagatik famatua zen errantxo batean. Oso country zaleak ziren eta baita euskal kulturaren oso jarraitzaileak ere. Mani bertxotan aritzen zen eta bi kultura hoien nasketarekin beraiek euskal countrya deitzen ziotena sortu zuten. Abestiak sortzen zituzten country kutsuarekin, baina letra euskeraz abestuta. Eta askotan han etxeko abenturak eta komeria kontatzen zituzten euren abestietan, beste musikarien abestiak hartu eta country bihurtzen zituzten eta letrak aldatu eta bai, beste egileen abestiak eta obrak ere erabiltzen zituzten. Pila bat ikasi genuen beraiekin, bai countryaz, bai euskal musikaz, bai bertsolaritzaz, eta denbora askon jarraitu dugu beraien abestia jotzen eta gure bersioak egiten. Gure lehen grabaketak zuzenean izan ziren, hango etxean, etxeko ganbaran, magnetofoi zar bat aurkitu genuen, bi bobina handi zituzten horietakoak eta bere mikrofonoarekin. Eta bere zetze bilen, baina bueno, han bazegoen elektronikaz bazekien jendea eta denbora sartuta azkenean lortu zuten martxan jartzea. Eta bueno, gure lehen grabazioak egiteko hori erabili genuen. Kuriosoa zen gainera, ze urte haietan batzui ahotsa aldatu zitzaigun, beste batzui ez, eta grabazio haietan ba, nasten ziren ahots helduxeagoak eta oso umeen ahotsak eta topolita. Etzen erreza magnetofoi hartarako zinta lortzea, eta han bueno, magnetofoiarekin batera aurkitu genituen zinta horiek erabiltzen genituen, baina askotan ba, grabazio bat beste baten gainean egiten genuen. Grabazio haietako asko galdu egin ziren, baina batzu baditu oraindik. Euskal country bat kantatzera goaz,
kantatu zue gurekin, hankartan besoa mugituz batera guztiok elkarrekin. Euskal kontxe bat kantatzera goaz, kantatu zue gurekin, hankartan besoa mugituz batera guztiok elkarrekin. Naiza hafaldu guztiako sez, denako itiak eta mainele saiak guaren aneta xer. Ez dute lortuko ezer. Euskal kontzurak kantatzera goaz, kantatu zure gurekin, hankarta besoa mugitu zatera guztio genkarekin. Dantza musika erizatean iko debatot dagoa parte itzatxokoan joetake ze kristoza bitzate triki kristan doren mancho mancho esnotan atzeko makina bat asko. Bizatzean berriketan azaltzen zaiztigu maitia gairi xelebrenan. Zein polita den maite betena, esaldio baten besteari zer esaten den isidadi. Niretzako da hori, niretzako da hori, niretzako da hori. Eta bizitza ezberdinetako aur gazteak poza elkarbanatuz eta mikromundu burbuila libre eta aberasgarri begi zabal politxe baten. Bizkaira angaldu genuela uste dut, inflexio puntua han izan zen behintzat. Praka, Ixara, Domeka, oandik gordetzen ditut hitz gutxi batzuk, baina historiak eta ipuinak ere kontatzen zizkiguten, bai, oroitzen ditut, bai, Goñiko Teodosioren historia, Aralarko mendietan bizitzera kondenatua, Santxikorta, Bardenak desertuan, bai, bai, bidelapur sonatuaren historia ere, bai. Eta gero sugar, eta airen suge. Atxonak ere kontatzen zizkigun alako antzeko historiak. Aseran lurra, ura, zuaitzak, oianak, ibaiak, errekak, mendiak, ilargia, eguzkia, elementu sakratuak haiek ziren, gizakiak gurtzen zituenak. Geroago, izaki magikoak, mari, lurraren pretsonifikazio gisa, amalurra, egu hortzi zerua, eki eguzkia, ilazki ilargia, eate aizea, inguma loa, ostotx trumoia, sugar tximista. Bai, puñak eta oso gau politiak izaten ziren suaren inguruan. Euskal burbulia hartan, etxe country zahar hartako zorunbiloan. Orduindik, uda guztiak, Abaigarren pasatzen genituen guk. Anaia kaosen falta asko somatzen genuen, askotan gogoratzen ginen berarekin. Gu gustora eta ondo pasatzen ari ginenean, beti geneukan zulo bentzori ez, anaia zertan egongo zen, ondo egongo zen. Ez genuen noski elbide finkorik eta nahiak zintzigun eskutitzik idatzi guberari erez. Ez genukan bere berririk, gerraren historiak entzuten genituen, notiziak, eta beti pentsatzen genuen ondo zegoela, naiz eta jakiteko modurik ez izan. Orduan, momentu
momentu batean erabaki genuen abesten genuen abesti bakoitza berari eskintzen geniola, ez? Eta ikasten genuen abesti bakoitza elkartzen ginenean irakatsiko geniola. Sanoa izan nion anaia Kaosi. Berak gitarari atatzen zion soinua, rifa, punteoak, fondoak, ba ni ez nintzelako gai horrelakorik egiteko. Denborarekin konturatu nintzen hori itzela nire papera, ez, komposatzeko unean. Nik nota txuri eta borobilez komposatzen nituen abestiak, orokorrean, ba, gitarrarekin laguntzen nuen doinua. Eta Kaosek nota beltz eta kortxeaz konposatzen zuen, ez? Eta gero hemen anaiak dena borobiltzen zuen bajoarekin, bai instrumentoa eta bai ahotsez. Bakoitza, abesti bakoitzean bere modura espresatzen zen. Gitarrarekin Kaosek eta nik soloak egiten genituenean, edo dobleak, bakoitzak berari zetorkiona jotzen zuen, ez? Askotan ez genuen doinu bera egiten ere, eta bueno, horrela gelditzen ziren abestiak, ez ginen saiatzen dara berdintzen edo borobiltzen. Bakoitza bere modura espresatzen zen. Amairu urte nituela maitemendu nintzen lehen aldiz. Goierriko neskapuska batez, gorputz gihartxura. Musu ematen zidanean, irekiaba gehiago esaten zidan. Eta mingaina hau barru barruraino sartzen zidan, itoko ninduen beldorre gota nintzen. Ezkondu ez gera inoiz ezkondu, motilzarra geratu gera. Baina maitemendu asko maitemendu gera. Bizitzaz, egorataz, musikaz, eta batez ere pertsonetaz. Eta noski maitasuna bestiak ere sortu ditugu. Lehen maitasun platonikoak eta lehen muxuak etxezar hartan ezagutu genituen. Ezagutu genuenan neska bat, ni guztiz txoratuta ninduena. Familia jatorriz azpeitiarra zuen, amena bartarrak.
Udaiek bukatu zirenean pista galdu genion, baina urte gutxitara jakin genuen bi seme izan zituela eta zoritxarrez gazte, oso gazte, gaixotu eta hiltzela. Ordura arte pasa genituenak pasata ere, nik uste orduan izan ginela kontziente bizitza mirari labur bat zela, eta algenuen bitartean algenuen guztia gozatu behar genuela. Azken agurra bestia berez, jatorriz ez genuen berarentzat sortu, baina hartuzkero nik uste abestu izan dugun guztietan berarekin gogoratu gara da, eta berari eskeni diogula. Zaila da huegitea, zaila da dene, historiak eta ipuiak ere kontatzen genituen anaiak eta biok gaubelaietan, karabanan ikasitakoak, eta kontakizun haiek musikaz lagundu eta apaintzen genituen. Kriston espektakulo egiten genuen, bai. Gaur egun kontatzen degunean, jendeak ez digu sinisten, baino ipuin horietako bat benetan gertatu zitzaigunen, beldurrezko ipuin bat. Herri hartan batzen kondaira bat edo pertsonai bat aurrak izutzeko erabiltzen zutena. Segadun gizona deitzen zioten, eta gizon horrek gaizki portatzen ziren aurra gauean harrapatu eta eraman egiten omen zituen. Gau batean, garisoro batera eraman gintuzten aur guztiak abestera eta gaubela egitera eta musika jotzera.
ilargi betea zegoen eta zerua garbi-garbia ikusten zen, eta beraz ez genuen ez linternarik edo bestelako argirik eraman behar bidea ikusteko. Etan kantuan eta jolasean ari ginela, bapatean zeru ertzean bestelako argi bat ikusi genuen. Mantxo-mantxo mugitzen zen urrunean, eta argiaren atzetik irudi bat, forma bat, txano puntadun luze batekin. Bapatean norbaitek segadun gizona esan zuen eta denak zuti jarri ginen. Izua zabaldu zen abesteari utzi genion eta danak zeru ertzera begira gelditu ginen, forma edo figurarek zer egiten zuen ikusten. Orduan, forma hori gelditu eta gugana biratu zen. Aurrasko oiuka eta negarrez hasi ziren beldurraren beldurrez. Arduradunak gudanak lasaitu nahian bildu gintuzten eta etxera itzuliko ginela esan ziguten. Etxerako bidea hartu genuen, pausua eutxi nahian, eta noizean behin deneka atzera begiratzen genuen, eta forma hori eta argi hori gero eta gertuago zeuden. Gutako aur txikienek ezin zioten beldurrari eutxi eta histeria eta bildurra gero eta gehiago zabalduz joan ziren. Orduan guk gitarrak hartu eta kantuan hasi ginen aurroiek lasaitu nahien. Eta abesti alaia jo genituen eta barra egiten saiatzen ginen, baina ez genuen lortzen aurrak lasaitzea. Atzera begiratu eta forma hura gero eta gertuago zegoen. Gero eta gertuago, gero eta gertuago. Jada, etzen formari gabeko irudi bat bakarrik. Puntadun txanoaren gainetik, ilargiaren argia islatzen zuen sega baten xafla ikusi genezake. Pixkanaka pausua azkarragotuz joan ginen, eta gure etxea begibistan euki bezain pronto korrik hasi ginen danak. Jada bildurre eta oiuek ziren nagusi, eta denak arrapaladan sartu ginen etxera. Eta gutako azkena sartu bezain pronto atea gogor itxi genituen. Bapatean denak isilik geratu ginen, etxeko atarian, barruan. Zain, eta dena gure irudimena izan zela uste genuen une berean, hiru kolpentzun genituen atean kanpo kaldetik. Damba, damba, damba! Aur batzuk bilduraren bildurrez goiko geletara korrika ihes egin zuten. Beste batzuk komonean sartu eta krisketakin itxi zituzten ateak. Gehienak mugitu ezinik geratu ginen bertan. Bilduraren bildurrez. Segundu gutxitara beste hiru kolpe. Damba, damba, damba! Orduan etxeko arduradunek arma bezala balio zuen edozer gauza hartu zuten. Labanak, makilak, erramientak. Ume guztiak atzerantz bota gintuzten. Geldikor, esan ziguten. Atearen aurrean jarri, eta hietako batek, ate ireki zuen. Han etzegoen inor. Pixkanaka, banan-banan, kanpora atera ziren arduradunak, eta hien atzetik aurra usartena. Inguruak miatzen ibili ziren, baina ez zuten inor aurkitu. Ordu ezkero, broma gutxi egin dugu segadun gizonari buruz. Alaitasuna, poza, inozentzia, une zoragarriak. Abesti bat ere egin zuen anaiak. Guretzatan dena fantasia zen eta ipuin bat zen, ametxetako lur batean bizitzea bezalakoa zen. Pentsatu nuen hango jendeak eta han bizitakoak eta han ezagututakoak abesti bat merezi zuela. Eta abesti egiterako unean horrela planteatu nuen, gukan ezagututako pertsona lagun bakoitza fantasiazko ipuin bateko pertsonaia izango balitz bezala. Etxea bera, fantasiazko mundu horretarako ate bat balitz bezala. Inarek agurtzen dute egun berri bat, egaren urbazterrak esnatzea, gari soroek urrez apainduko dute,
bailara osoa. Ta bertan bada etxe zar bat, magiaz betea, fantasiazko ipuin baten atea. Printzela duak, jotz lapurrak, biranketan da bintzankatuak, eure patua, baitzesten duten lamagaztea. Sukreture bat, gordetzen duten, drago zuria gainean ekan, jolasean. Etxearen zaindariak aurrak baino ez dira euren irribarrek lanegarrekin hartzen du bizira. Elurek aitzak sutelatzak izan dira, atea betirako itxi nahi zutenak, baina bere rautxetatik arro altxako da. Berriz printze galduak, bihotz lapurrak, janketan da bintzankatuak, euren patua, baitzesten duten damagaztean. Sekreture pago detzen duten, gainean edan jolasean ametxetan. Etxearen zaindariak aurrak baino ez dira euren irribarren kanegarrekin hartzen du bizia. Sekreturen bat gordetzen duten, dragoi zuria gainean egan, jolasean ametxetan beti. Stop txiki bat egingo dugu, ados? Zer iruditzen inguruak erakusten badizkidazu, eh? Bai, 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 primeran. Hainbeste horritzapen, zaldiz, pasio txoa teman genezake. Tartu txoa tartu eta jarretuko dugu. Sormin gauan, gauan.